Jarraian, bigarren hezkuntzan ikasten ari zaretenoi sariak banatzeari ekingo diogu. Bigarren hezkuntzakoen lanak epaitzen Jon Ordóñez Garmendia, Maitane Legarreta Etxezarreta eta Miguel Angel Mintegi Larraza aritu dira. Alkatea, Beasaingo alkatea etorriko zaigu, sariak banatzera jarraian, Leire Artola, mesedez. Eta D mailako sariei ekingo diegu, D mailan 2007 eta 2008 urteetan jaiotakook hartu duzue parte. Atal ezberdinak izan dituzue, aukeran eta bertsoen ataletik hasiko gara. Bertsoen atalean, 2 sari eta 2 aipamen sari eman dira, aipamen sariei ekingo diegu. Aipamen sarietako bat irabazi du Anartz Trapero Irastortzak Urtaroak izeneko bertso sortagatik. Beste aipamen sari bat, 2020 urtea lanagatik, Naiara Intxausti Arbizurentzat. Bigarren saria, 80 euro eta oroigarria, bertso sortaren izenburua Galerak Galera eta egilea Amets Irastortza Ezkiaga. Eta lehenengo saria, 150 euro eta oroigarria, epaimahaikideetako batek esan zidan derrigor irakurri behar dituk bertso hauek egaitz. Gure amets ikusezinak da bertso sortaren izenburua eta egilea Imetz Furundarena Agirre. D mailan eta orain prosan, 3 sari eta 3 aipamen sari eman dira. Aipamen sarietatik hasiko gara, eta aipamen sarietako bat irabazi du Maitane Erauskin Esnaolak pentsamenduak entzuteko aparatua idazlanarekin. Beste aipamen sari bat eta berriro holtzara, Imetz Furundarena Agirre begirada idazlanagatik. Eta 3. aipamen saria, inspirazio bila idazlanagatik, Leire Sarasola Auzmendirentzat. Hirugarren saria, 70 euro eta oroigarria, Sara Ezeiza Lasak irabazi du Kutxak idazlanarekin.
Bigarren saria, 110 euro eta oroigarria, idazlanaren izenburua, Lamiaren alaba. Maili Mendizabal, leku ona. Eta lehenengo saria, 150 euro eta oroigarria, Nora Esmali Etxezabalentzat. Idazlanaren izenburua, zer da normala izatea.